105 egun zeramatzaten Irujok eta Aimarrek elkarren aurka jokatu gabe. Zaleek gozatu egin dute pilotak egun dituen bi izarrik diziratsuenek egin duten jokoarekin. Pilotaren arabera, olabaka aritura markagailua, nabarmen batzutan alde batera, bestetan bestera. 10-6 aurreratu dira Olaizola bigarrena eta Ibai Zabala, baina gero 7 kanto jarraian egin dizkiete Irujok eta Zubietak. Atzelariek ere, nola Ibaik ala Aitorrek, partido handia jokatu dute eta ikuskizunaren parte izan dira. Irujok 9 tanto bukatu ditu, Aimarrek 13. Maila handiagoak galdutakoetan, Goiztietarrak 2 baino ez eta Iberokoak 7. Olaizola izan da laukoteko onena. Azkeneko partidu iten ninduenetan igual hauena, ez gaur den ongi atereziz, laundu garri izan duen Ibaieriren ikuste, ongi aurkitu nitzala. Eta errematatzeko garaien, hemen frontoia nahiko arriskutsua da, zertik ameno batzuten pilote arrez kanpora joten da, eta gaur denak sartu jut, ez eta nik uste, inteko partidu imitza oso guztu. 10-tik 17 zuzen joan dira asagartzekoak eta ondo bideratuta utzi dute finala. Gero tanto batzuk egin dituzte aspekoek, baina ez dute urdinen garaipena arriskuan ipini. 22 eta 17 bukatu dute. Aimar Olaizolak 8. aldiz irabazi du Zarauzko torneoa.